Uda atarian ibaira jaurtitzen diren isurketa kutsatzaileen salaketak ugaritu egiten dira, eta horietako bat alegian detektatu dute. Gasolio isuri nabarmena amezketerrekatik horia ibaira iritsi dena. Itxura denez, aleiko enpresa batean gasoila deskaratzen ari zirela biltegi batean, katxe ematen zuten eta isuri gertatu zen. Eta isuri hori juntzan enpresako puntu bat joen hori herriko estalderia doan desagua denez, ibaian bukatu zuen isurketak. Gertatutakoaren ostean, ura agentzia ikertzen ari da enpresa horrek legezko baldintzak betetzen dituen ala ez. Hau da, deskargagunea egokia zen eta istripu baten aurrean neurriak hartuta zituzten. Aurrerantzean enpresari baldintza eta segurtasun neurri zorrotzagoak eskatuko dizkiotela ere jakinarazi du Plazaolak. Horrelako istripuak berriro gertatu ez daitezen eta ibaia babesteko. Orain, ura aztertzen ari dena, enpresak beharrezko baldintza bat ez zituen, alegia deskargako gunea, erabiltzen gunea egokia zen, hortarako prestutako gunea zen edo ez, edo eta horrelako istripua gertatzen direnean hartu beharreko neurriak hartuak zituzten, itxudaren ez, kontua da behartuta zeuden edo ez hartzera, eta seguruenik olakoetan gertatzen dena ez bazituzten neurriak orain arte, orain bai izarreko dizkiote seguranare baldintza estuagoak horrelako lanak egiteko, eta baita ere segurtasun neurriak eskatuko dizkiote berriz ere horrelako isurketa batek ibaian bukatu ez dezan. Eguzki talde ekologistatik gogorarazi dute udan ibaietan ur gutxiago dabilenez isuriak aretan nabarmenagoak direla. Horregatik, herritarrei dei egin diete horrelako egoeren aurrean ez isiltzeko eta ezer baino lehen bat bi larrialdi zenbakira deitzeko. Horrela, protokoloa martxan jarri eta ikuskatzaileak lehen gerturatu daitezen. Arazoari ikusgarritasuna ematea ezinbestekoa dela nabarmendu dute. 2012an harremanetan jartzen dira urarekin, ura agentziak ikuskari, inspektore bat bidaliko du isurketa gertatu den lekura, eta gero dagozkion pausoak emango dira bide horretan.